Epa lagunok ongi etorri lastotxapelen. Kanalera ongi etorri World of Warships honetara eta kasu honetan joango gara frogatzen tier 8ko itxasontzi bat lehen da bizi, pizkanaka niveles gora bidaltzeko eta horrela misioak egiten ditugu aldi berean. A ver, kanpainak guztiak dira Yamamotorenak. Vale, bat izango litzateke lortzea 2500 lorpen edozein momentutan. Beste bat izango litzateke 400.000 puntu akorasatuei. Eta gero beste bat izango litzateke 400.000 puntu mi cruzeroei. Hau jakinda hasiko gara jaukekin. Eta gero ere eraliko dugu beste itxasontzi mota batzuk, operazioak. Eta beraz, aurrera goaz. Nasan moduz ateratzen zegoen jaukekin. Bataila estatu batuetakoa ere frogatu harko dugu. Eta zehatu gara betiko leza, alik eta hobekinen jokatzen. Yamamotoren azken zatia nahiko gaikarria dela aitortu barra daukago. Eskerrak misioak errepikatu daitezke hemen eta berriz, gazkinak. Horrela beste misio batzuk ere agian egin ditzakegu. A ver. Pasen agian eskerretarantz. Hegazkinak ikusi gaituzte. 7. Gauza den nahikotxo gerturatu garela. Ez dago txarto. Bi ciudadela lehen da biziko tiroarekin. Noski zetu bergara jokatzen alik eta hobekienen.
Biratuko duzu, biratu baldin baduzu. Agian hor. Hasiko gara vuelta ematen bada espada. Vale. Hastea partida eta berehala galtzea destruktorea ez digu bat ere mesede honik egite. Bidaliona hegazkinak niretzat hobeto. Badaukagulako misio, egin behar dugu misio bat direla hegazkin kopuru batzuk botatzea. Ez diogu ez ere egin, baina no tira. Saiatu gara. Ez gara ikusi dugun. Zorionez, oraingoz ez gaituzte ikusten. Radarragatik. A ver. Certo. Oh. Oso salduta gaude.
Irtengo gara hemendik. Hain konpentsatzeko ongo gara hona, hartuko dugu Shimakase. Eta listo, intzat hor itxasontzeari esperientzia nahikotxe eman diogu gu txikita aurretik, bueno. Partida jokatu egin behar dira. Shimakase. Gauza da torpeda botatzeko garaian deltzen ganerako 2 minutuak ez dire garo. Nahian adedura jisten badugu. Wisconsin bat. Ez gauza da torpedoak bota hor dugula bai edo bueno, egin nahi duzu bueno, bestean irazteko aukerak badaude oraindik. Galdu ere ez du galdu. Konisberg.
Tier 6 Aspi Ghost. A ver. Eskerak dia sortzean ere operazioa jogatu daitezkeen. Dunkerque. Agian oposizio egokia izan daiteke. Horrelate 22 ere ematen diogu aukera. Babesten dugu. Eta gu gaituan ez ikusten. Ikustenen gaituzten bitartean ongi gaude.
Oh. Ez gara konturatu. Jasotzen ari garen egurra nahiko handia da. Bueno, suntzitzen baditu gauzatzoak posibleak dira gauzatzoak lortzea. Ja, bueno, egia dago. Destruktoreak ez dute suposatzen den lana egin. Hau da, itsasontzi etzaiak topatzea eta alba dute torpedo pila bat botatzea. Submarino ere joan da pikutara. Zakola. Ikusi dugun informazioari esker. Hor dago akorazatu bat.
New York. Ez da heltzen, baina berak ez daki heltzen izena, ez? Ez dakigu dakien heltzen izena, ez? Bueno, jarraitu ezago. Hortu behar dugu ea sua eragiten diogun. Vale, New York joan da pikutara. Vale. Badakigu Submarian non dagoen ez dakigu. Etera hasi dugu. Azkenean, hasi gara galtzen eta gero lortu dugu irabaztea. Hor gure emaitzak. Bueno. Edo txarto. A ver. Misioak. Vale, ben lortu behar ditugu egitea, inbeste min itxasontzi. Hemen ezin dugu zer egin. Hemen hau egiten gabiltza. Oso interesgarra zaigulako 3500 esperientzia puntu hauek. Eta hau gartzen gaituenez, estatu batuekin, japonekin jokatzen berdin zaigu. Itxaron, gauza bat begiratu nahi dut. Operazioek eragiten digute. Operazioak eragiten digute. Beraz, egin dezakeguna da. Ez dut esango trampa denik, baina mina egiteko hemen aukera gehiago dauzkagu.
Eta hegazkinean ere... bueno, egiten joan beharko gara aldugun neurrean. Hala, bat zemanka aurrera. Jendeari joaten zaio burua, Bai, jendeari joaten zaio burua. Lasai dutxo. Agian hemen ez da inbeste esperientzia lortzen, gizakin kontako partietan baina zenbait misio egiteko bentsat ongi dago. Hirurehun mila izatez ere ez dira asko. Noski egin behar dira. Gero zuteak eragitea puntuak lortzeko garaian edo minan lortzeko garaian oso eraginkortasun handia dauka. Gero torpederoak ere batzutan potrak ikutzen dizkizute. Edo erdian jartzen dira. Ez? Erdian jarriko zarelako, ez da jate. Zu gehiago behar dugu.
Iguami. Bueno, bintzat hemen ziurtatzen duzu irasiko duzula. Posiblea da galtzea. Izatez ez da zinezkoa. Orokorrean ez da gelditzen, baina orokorrean ez gertatzea eta beste gauza batzuk dira. Badakit ez dire elitziko, baina baina. Hala, zutea. Ez dugu beharrainak izkali, bueno. Hemen helburu zehatzak lortzeko ez derrigorrean esperientzia lortzeko hori asko ere hobeto gizakien kontako partidatan. Ba ez dakit, lortu behar dituzu lauzut edo ez dakit zenbat kainoi printzipalekin eun aldiz txaila jotzea, hemen aukera gehiago dauzkazu. Eta partidak asko ere azkarragoak dira. Badaude partidak 5 minututan bukatzen direna. Hori hona da. Ez dugu askinik bota, baina saiatzearren. Eta listo. Sortzi... azkenean hasi dugu. Egia da, itxasuntzak dituen bufoekin eta denekin ez dagoela bat ere gaizki irabazi ahal izatea, Beraz, eren joango gara frogatzera gizakien kontra. Esperientzia librea. Baltimore. Frogatu dugu beste batzuen goi. Begiratu nahi dut. Hiru milioi kreditu lortzea. Izar bat bakarrik balio du. Baina jokatu dezakegu lehen jokatu dugun bataila modu hori
Eta pizkanaka misioa lortzea. Orduan egin dezakegu hau pikutara bidali eta hau jarri. Eta horrela guaz egiten modu pasio batean egunero eta besteak pizkanaka. Eta enfratuko dugu Baltimore lehen da bizi beste gizaki batzuen kontra eta ez dakit nola aterako den. Eskertzen dira horrelako misioak. Lortu ez dakizen bat min, ez dakizen bat diru eta aukera ematea jokatu izateko beste bataiekin. Eta horrela hori egin dezakezu era lasai batean eta ez duzu gatu behar denbora guztian gizakien kontra. Egia da gutxiago irabazten dela dena, baina agian konpentsatu egin dezake. Eta honekin ez dakiz gertatuko den. Eta beste erabat da, horrela tier bederatxe eta marrako itxasontziak galtzen duzu bataia diru alduzu, behar duzulako diru gehiago munizio eta bar izateko, beno. Bueno, gauza ona da, hegazkinak daudelako. Bueno, basoaz hor diruaren egiten, basoaz pizkanaka dirua irabazten misio horretarako. Vale, eta hemen jendeak beste esperientzia bat dauka eta bar. Baina beno. Hemen ja nabaritzen dira beste gauza batzu, hori bai. Hemen joan altzara pikutara lentzeago. Ea tier 8tik aurrera eta bar, hemen ja nabaritzen azten da nivela. Ja tier bederatxe amarrako itxasontziekin eta bar. Baina beno, a ver. Pizkanaka. Eta ez den moduan, saiatu gauza alik eta hobekienen egiten alden neurrian eta bar. Bueno, ere egia da Baltimore atera berri daukagula
Eta oraindik komandanteari gauzatxo asko ere ez diogula eman. Beraz esan daiteke itxasontzi apur bat umezurtz dagoela. Bat zuntzitu dut, oso ondo. Baina guk ez daukagu gerik. Noske, saiatzen ari naiz, alik eta puntu gehiago lortzen. Halloweeneko ekitaldian agian itxasontzi pare bat 9. nibelera igotzeko, eta agian baten bat 10 ere bai. Edo bintzat desblokeatzeko aukera izatea. Hau da, esperientzia izan eta desblokeatzea. Jinan Amar, vale. Oh. Zenona Tier Amar eta Mosbarekin. Ez dakit zer gertatuko den Baltimorekin, baina bueno. Lehenengo bataian ere ohikoa ez da sekulako partida egitea. Eta 3 milioi kreditu lortzearena errepikatu jarri dezakegu soilik helburu hori, eta errepikatu lortu behar dituzu ez dakit 12 izar, errepikatu misio hori 12 aldiz.
hori gauza hona da, ez baduzu nahi jokatu beste pertsonen kontra eta abar, jokatzen duzu modu hau, irazten zoaz puntuak bizkanaka, eta listo. Tier bederatzeak erabili alizateko, horrela loguneko ekitaldian, esperientzia puntu batzuk dauzkazu, eta agian jokatzen pare bat partida horrela loguneko ekitaldiarekin, lortu alduzu 10. tierrera hiltzeko esperientzia, falta zaizkizun esperientzia puntu horiek. Zu izan dezakezu itsasontzia desblokeatuta, baina ez izan dirurik erosteko. Gero aurrezten duzu dirua, erosten duzu eta listo. Alde horretatik ez dago ezer txarrik. Jokatu ezu tier 8ko partida bat gizakien kontra, galtzen duzu bat boten kontra, eta listo, eta horrela ere esperientzia lortzen duzu eta 2 misioak egiten dituzu. Jokatzen zu partida bat, irabazten duzu, bueno. Itxasontzi hau, urrengo gunera arte edo, ez dut ikutuko. Eta listo. Eta hemen egiten gaude pila bat misio batera. Kanpaina misioak. Eta bestalde batetik, beste modu batzuetako misioak. Esperientzena eta torpedak egon aldirenez. Txikito alzaituzte. Montana. Gorreanak orazotekin min gehiago ingo duzu partidatan. Eta hartzen duzu apur bat lasaiago eta listo. Hegazkinak badaude ondo. Hegazkinak behar ditugulako. Operazioak ere erabilditzakezu misioak egiteko eta bar, baina kontuan hartu, aurreko partidan ditugula 30.000 puntu mink, zenbakete egiteko garain egin dizu zati bi.
Bagien eskinena izango bagenu hemen jodo derrolako bat. Hobeago izango litzateke hegazkinak botatzeko itsasontzi apartak direlako. Zaniko batzun behin jogatu nuela partida bat, eta zin izan nuela minik egin, erasotzen nuen zonalde guztietan sekulako sarrask egiten zidaten nire hegazkinei. Gauza da hegazkinak gure bila etortzea. Gure bila ez badatoz, misio horretan ez nugu horren egin. Vale. Bueno, bi hegazki mota ditugu. Zer bada. Gauzatxo egin behar dira, pizkada, lasaitasun handiarekin eta bar. Bi hegazkin badira, bi dira, bizkanaka gaitzen. Jogatzen dut misio bat, ezin nola bete, zirela lortu 800 eta piko itsasontzi etzai detektatzea. Hori dira partida pila bat, hegazkin itsasontziekin. Eta gaina eskatzen zidan, estatu batuar eta japoniar hegazkin itsasontziekin. Eta noski horretatik soilik 3 hegazkin itsasontzi. Izango balitz, agian edozein hegazkin itsasontziekin erabilita borduan, bapur bat gutxiago arduratuko lidateke batez ere lau ditudalako. Hegazkinea pizkanaka, zuntzitzen manauta eroren zaigu. Baina, bota ditugu 10. Baltimorekin galdu dugu. Orduan, hartzen duzu berrio Baltimore. Eta jogatzen duzu partida. Eta modu honetan jokatzen jogatu behar duzula pila bat partida lortzeko 12 horiek esaterako. Bueno, beste aukera bat da. Beste gauza litzateke, ez balegoke aukera hori erabili ahal izateko. Hartzen duzu patxadarekin eta punto pelota.
Gomendua litzateke hartzea misioak bataia askotan egin aldituzunak, baina honi nire iritzia da, noski. Eta punto pelor, horregatik ez duzu burua galtzen. Jogatzen duzu boten kontra eta egun baten esaten duzu, jogatuko dut gizakien kontra, jogatzen duzu eta listo. Gainera esaten dut misioak, ere baldituzula tier 8tik, tier berezia dituzten itxasontziak. Erabiltzen dituzu tier 8koak, merkagoak direla eta bar. Eta gero, konpentsatu dezakezu beste itxasontzi batzuekin jogatzen edo operazioak egiten eta bar. Baina, beno. Disfrutatzen duzun bitartean, dena ongi dago. Gaina Baltimorekin egin genuen 1000.min. Gero daukagu ere 1000.min egitarenak eta bar. Mira datara. Hori da, lerroko itxasontzia, hori nik ere badaukat. Eta jogatzen duzu hemen, lehen partidera aztagatik gazen duzu esperientzia gehiago. Eta listo. Tier berak txiko itxasontziak edo jogatzen duzu gizakien kontra edo boten kontra. Ezin duzu operaziorik jokatu hor itxasontziak farmeatzeko eta nivelez igotzeko esongi dago. Baltimore eta Hawk. Saiatzen ari naiz, alik eta esperientzia puntu gehien lortzen Halloweenen urrengo nivelera igotzeko eta bar, edo itxasontza bintzat desblokeatzeko aukera izateko. Eta behar direnez esperientzia puntu pila bat esaterako Independence hegazkin itxasontzia tier 6koa ertzeko tier 8ra hegazkin itxasontziak doa tier 4, 6, 8 eta 10 behar dut 300.000 puntu esperientzia. Eta hegazkin itxasontziekin gehiago behar duzu horretara heltzeko. A ber. Hemen lortzen dugu. Hemen jartzen dizu, jogatal duzu. Kooperazioan, aleatorioak, operazioak, errendimentoen erdia, klasifikatorioak, klanak, refriegak eta Atlantiko muru defentsa. Denak kontatzen duzu guztia, hau izan ezik.
Eta hemen, ba, pizkanaka. Hemen berdina. Tier bostetik tier berezira. Erabiltzen dituzu itsasontzi guztiak, eta listo. Tier 10. Kurfürst. Ba, aurrera. Hegazkinak zuntzitzeko hegazkin untziak ere erabil daitezke. Goizean egin dut froga. Botan uste dut lehenengo partidan jarri dut hegazkin kasa batzuk besteak zuntzitzeko. Zuntzitu ditut 3 uste dut izan direla eta gersatu dut. Zuntzitu dut 3 kontatzen dit hau hegazkinak botatzearen misioan kontatzen dut, ongi, kontuan hartzeko. Orain ere, itsason hegazkinak daude. Gure gana etorri aldira, ala ez. Baina gure gana badatoz, eta botatzen baitugu batzuk, zerrendara gehitzen dira. Lan erdia behintzat egin dugu. Gaitezke ze punturantz eta printzipioz hor hegazkinak onbarko litzateke kontzentratuta. Gertatu daiteke gero ze puntura jate. Hor ikusten dituzu kasak eta bombarderoak euren artean borrokatzen. Eta gure gana heltzen ez badira, ezin ditugu bota. Guazen mank. Ea sorte apur batekin gure gana etortzen den. Nik eskertuko nukelako. A ver. Bueno. Hemen joan zaitezke apur bat aurrerantza eta listo. Orokorrean partidak irazten direlako. Zua sartu diogu. Suposatzen zenbat eta hegazkin jasuntzira gertuago, hegazkinak botatzeko aukerak ugaritu egiten direla. Hori lehen da bizi zuntzitzen ez bagaituzte.
Bateria sekundariak erabilita gehien bat. Ia 50.000 puntu min. Noski, gizaken konta zoazte eta egiten moduzu dena zuzen, egiten zentratzen dira guztiak zuetan eta katuta zaudet. Gaina nahiko txoltzen direnez. Vale. Botako dizkigute torpedoak, lehen bizitza zongi gaude, beraz arazorik ez. Bat. Zeratuko gara jaten alik eta gutxienen. Eta inundazioarik sortzen ez bat. Digu asko zero beto. Zurik eta inundazioarik sortzen ez badigute, guretzat asko zero beto. Bueno, hendik iraun dezakegu. Hori, jaurtik hegazkinak nire kontra. Ni oraingoz arazorik ez dut bat ere izango. Eta hori itxasuntze hau ez dela hegazkinak botatzeko itxasuntze bat. Baina, esan dudana, badiru gertatzen dela, zenbat eta hegazkinetik gertuago egon. Askoz ere hobeto. Egia dere tiera marreko itxasontziak direla eta bar. Kentzen da zua, zendatzen gara. Orain bai, bizuterekin. Eta hemen, pizkanaka. 1.000 puntura heldu zaitezkete, heldu zaitezkete. Edo gertu gelditu. 27. Hori da, 60 hegazkina zuntzitu edo bota hegazkinak bera akazak erabilita. Eta bazoaz hor, bizkanaka, gauzatxoak egiten, eta hemen berdin. Horrela misio hauek egiteko garaian asko zero beto. Tier bederatzi. Adatara. Behar dira, lehen da bizi, 60.000 esperientzia puntu eta gero lortu 255.000. Eta hemen estatu batuetan baten baldin bagara independentzera hau lortu genuela pasen urtean. Agartzen du lortu behar dela itsasontzia desblokeatu alizateko 120.000 eta esperientzia liberaekin eta itsasontziak duen esperientziarekin falta zaizkigu 37.000 o 38.000 boro biltzarren eta bar, eta horrela joaten bazoaz itsasontziak lortzen, zenbat eta itsasontzi
tierra handiagoako izan. Borduan garesteagoak dira. Eta batez ere akorasatuak nahiko garestiak dira. Eta bueno. Edo esperientzia asko baldin badaukazu, esperientzia libre asko baldin badaukazu, baliteke bagian hartzen duzu tier 6 eta tier 7 ez eus interesatzen, beharainako esperientzia baldin baduzu, suposatzen du tier 8ko erosteko aukera daukazula. A ber, orokorrean misio batzuk egiteko eskatzen dizkizute tier 5tik aurrera. Baina, badaude kanpaina batzuk eskatzen dizutela itsasontziak tier 3tik aurrera. Hala. Hori bai, kanpainetan izarrak lortzeko misioetan aukeratzen baduzu bat, behin lehendabiziko aldiz betetzen duzunean ematen zute opari bat, egin dezakezu misio hori behin eta berriz, baina opari jaso gabe. Eta behin kanpaina guztia gainditzen duzunean, jartzen dizu zein izango litzateken zure sari nagusia. Izan daiteke itsasontzi bat. Hori uste dut dela kruzeroen misioarekin. Baina lasai askoan egiteko, esango nuke merezi dutela. Bueno, eta torpedoek irlen azpitik ez dira igarotzen. Horrela datu moduan. Hori ikustute torpedo batzuk nola jo duten ondoko irla. Halloweeneko ekitaldian agian igotzean merezi ez duten itsasontziak, hegazkin itsasontziak dira. Misio horretarako ez dira batere eraginkorrak.
zonalde mugatu batean egon behar zarelako, eta hortik ateratzen bazara, bizitza galtzen duzu, eta pikutara zoaz. Baina hor usupetzen dut Alemaniarren itsasontziekin sekundarioak dituztela lan oso ona egiten dute. Iguamirekin gertatzen da. Pena da ez egotea noizean behin horrelako beste misio batzu. Tier 9 eta 10koak erabili ahal izateko. Listo. Bueno, hemen 1000 puntu esperientzia hortzen badituzu itxasentzaren zat ere ez dago txartu. Edo zertzen eta pikoa, bizkanaka. Basoa helburuak lortzen. Hemen lortu 3 milioi bat, bizkanaka. Zoaz lortzen. Eta hemen egin ez dakizen bat puntu min. Hemen sei itxasontzitu. Orain bai operazio bat. Zetak ez. Baina Bayer, agian bai. Bayerrekin. Hala, aurrera. Ea ze misio. Bayer ez delako itxasontzi azkarra. Narai. Bueno. Bizatez misio hau ere ez dago txartu. Mintzat ez zara iluntasunean jogatzen azten.
A New York, geldoa oa dena. Agian hemen aldi hogu. Hemen irazteko eta enazten duzu kooperazioan baino diru gehiago, de esperientzia gehiago. Galtzen baduzu gutxi gora bera berdina. Eskerrak, alemaniarrak, bueno, eta komendantea ez dela hasi berria, hobekuntzak dauzkala, bateria sekundarioak erabilita eta bat. Orduan, gauzak ez dira berdina. Esperientzia lortuta, komandanteak baditu bonifikazio batzuk itsasontzearentzat. Queen Elizabeth, tier 6ko itsasontzi bat. Agian aurrerago helburua printzipioz dira jak, Baltimore, adataralik eta gehien igotzea, ziratzu ere bai. Eta gero beste alde batetik Yorktown lortzea. Claro, Yorktown lortzeko joango gara zuzenean esperientzia librearekin. Bueno, esperientzia libre eta hegazkin itsasontzi hori erabiliko dala. Noski. Gero Bismarck beti egon behar norbait aurrean. A ver. Bismarcki erantzunko nioke. Bai, gogoat dauzkat. Ez. Osea, txata utzi alde batera. Zentratu zure eginkizuna egiten eta punto. Bueno, egin dezakizu zuzenean, trakatra. Eta horrela ez duzu inorekin iskanbiarek izan behar. Colorado, Colorado, Colorado. Colorado. Edo heltzen da edo ez da heltzen. Egia da,
oso kainoi onak dauzkala Coloradok, baina oso geldoa da. Beraz, Colorado agian bai gomendatzen dut operazioetan jartzea. Aukeratu ongi zein nahi duzun zure estatu batuar akorazatu tierra marrekoan izatea. Ia Montana edo besteak ez dakizkit. Aukeratu oso ongi zonalde horretan. Itxasontzi bat gero bitan banatzeko aukera baldin badu, begiratu ongi zen nahi duzuen eta ez erratu. Batez ere Coloradorekin. Pues esan dute tier 7 eta tier 9 itxasontziak direla apur bat ez direla bat ere disfrutatzen. Mira, geldituko naiz, joan aurretik Bismarck eta egizu nahi duzuna. Gauza da, gero jogatzen duzu Iowarekin, tier 9koa dela, eta Iowarekin disfrutatu dezakezu pila bat. Baina Coloradorekin hori ez da gertatzen. Dena bere abiaduraren gatik. Joatzen zonalde estrategikora. Eta geratu gaitezen hor. Hemen gertatu zitzaidan Amagirekin 1000 puntu lortzera heldu nintzela, partida galdu eta ematzen den esperientzia, eta guzti hori izan zen merezi nuena, baina asko ere gutxiago. Bera esan daiteke galtzen baduzu hemen, apur bat lortutakoa deskonpentsatu egia dagoela.
Eta hemen nahiko bestu da gaudela arrok honetatik. Tire egin dezakegu nahiko lasai. Emazten gara tirak botatzen bera bakarrik ere, lana nahiko txaurrezten digu. New Mexico da tier 6koa uste dut. Zeo jarraitu hor 6 kilometrotara heltzen bada. Hala. Queen Elizabeth, tier 6ko erresuma batuko itsasontzia. A ver. Ja, baina antxorak ez dut ikusten. Antxorak ikusten ez badut, ba, ezin du tirorik egin. Hala, gerturatu. Hala. Tren Colorado. Ea jartzen den gure
6 kilometrotara. Hori. Gelditu hor. Eta punto pelota. Eta gainoi printzipala dauzkagunean berriro zu. Eta erasi dugu. Zenbat esperientzia jaso entzarentzat eta zenbat esperientzia basiko guretzat. Bueno, sortzeon eta piko. Eskalada. Hemen lortu dugu itxasontzi batentzako lekoa. Horregatik misio batzuentzako hobeto da modu honetan jokatu. Printzipioz denbora gutxiago behar duzulako helburua lortzeko. Oso nabazara partida batean 200.000 puntu min egin ditzakezu. Aurrera. Txarrena da, heltzeko 6.000 puntu bietara, falta eskize un puntu. Lortzen dituzu 300 eta 200 puntu irasitako 200 puntu extra horiek ez dizutela kontatzen urrengo partida hasi aurretik. Zu lortzen bat duzu 6.000 puntu eta faltaz bat eta lortu dituzu 200 puntu gehiago, 200 puntu horiek esperientzia puntu horiek ez ditu zenbatzen urrengo misioa egiteko. Izumo Daizen. Hala, jarraitu ezagun.
Ziratzuio daukagu 8. nibelera heltzeko hainbeste puntu, esperientzia puntu. Gero begiratu beharko dut. Edo uste dut eroste bakarrik falta zaidala eta ez daukadala behar ainako dirurik. Baina beno. Bai, 20.000 helduko gara. Beraz, faltako izkigu apur bat gehiago. Zebiro 1.000 puntu, baina lortzea ere zaila ez da zaila. Gaina kondoen izan da denbora asko daukagula, zaila. Eta osatzen diogu minare garrantzitsua da. Yogumo. Ez dut begiratu. Ezberdina da, itxasontzi bat desblokea izateko behar ainako esperientzia puntuak izatea, eta beste gauza bat da erosteko dirua izatea, noski. Horregatik operazioak dirua irabazteko ondo dago. Baina hemen egiten dugu bitartean dirua irabazi asko erik ere ez dugu eraziko. Baina kanpaina egiten jarraitzen dugu. Azuma. Eta Azuma, Zurlein Azuma eta Azuma. Azukrea ez.
ikusten ez gaituen bitartean salbu gara. Eta mina saltzen joaten gara, pizkanaka. Gauza da itxasontzi honen gauza txori indartzuena torpedoak direla. No, bueno. Bueno, eman diogu. Armilla bai, ez? Eta hasi dugu. Takahashi. Ai. Hemen egiten misio ezberdinak. Kanpaina misioak, min egitearen misioak eta zuntzitzaren misioak ere. Baldin eta zuntzitzen baldin baduz. Eta torpedoekin itxasontziak, zuntzitza beti oso pozgarria. Gero aldeantziz gertatzen denean, zuntziten zaituztenean torpedoekin orduan, hain barregarri ez da. Edo oso esaldi ezaguna dena, torpedorik ez badaukazu izan zu torpedoa. Eta apur bat darraroa iruditzen zait, tier 8ko Japonia hegazkinak eta tier 10koak ez izatea hegazkin mota bat behin erabili alduzuna partida osoan, izatea zuzenan kamikazeak. Eta etxaiak ez badauka nitxasuntzeak duen T eta I grekoa orain dagoen moduan asmatzea eta sekulako mina egitea. Edo eskuadroiari gelditzen zaizkionean bi hegazkin soilik egitea eraso kamikaze bat. Minotaur.
itxasontziak suntsitzeko beste modu bat da zuzenan zure itxasontziarekin, beste itxasontziaren kontra joatea eta biak suntsitzea. Eta gainera nahikotxo puntu lortzen dituzu horrela. Edo batzutan, zuzenean horrelakorik ezin duzu egin. Zoritxarrez. Bueno. Bentsa guazen mina sartzera. Bueno, hila gaudela. Bueno. Libratu gara oso gutxigatik. Sartada batek bidaltzen gaitu ozeanoaren sakontasunera. Ea torpedoiek bukatzen diren. Epa. Hala. Sontzito dugu bat. Falta da, Lion akatzea. Partide hasi daukagu. Sontzitu dugu bat eta sontzitu gaituzte. Ia 79.000 puntu min. Esperientzia ez duzu lortzen. Baina misioak egin bai. Eta modu honetan itxasontziak suntzitzea errazagoa da.
guazemank. Lailola, lailola. Lailola. Hauze da, kopada gurea. Gurea. Jamagiri hor egotea eta kuning hor ez dit graziarik egiten. Batez ere torpedoak hasten diran botatzen eta zuk zuntziko duzu bat. Eta kentzen dizute itxaso txia zuntzitzearena. Eta erakorrako gainera botak direnean. Magirik torpedo gutxi dauzka dituenez, botroak igutzeko habilitate berezia daukate. Joko diogu kaka. Vale. Lortu dugu lorpena. Mila hau ez helduko me atira. Que 1000 puntu lortu ditzakezu partida batean edo bi partidak. Eta sekundariekin gainera egin dezakezu kriston zuntzipena. Claro, 33.000 gehizuak eragiten duena.
Ez, hartuko dugu Shiratsuyu. Txaron. Shiratsuyu izatez. Hemen. Ez, nahikotxo falta zaigu, ez? Ez daki zergaiti dokan hor anime pertsonai bat. Kankolekoa delako, judaitzi delako kankolekoa. Vale. Estatu batuak. Operazioetan. Orain nator jokatuko dugu hau eta zuzenekoa amaitutzat emango dut. Hemen behintzat min gehiago egiten dugulako.
York. Vale. Teo Itabi. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.